Haupa Euskal Kirolari, Ainhoa Etxebarria naz, eta dakixuenez Euskal Kirolari de kanal bat gonbidatzen zaitxuna euskeri eta isia uztartzea. Eta ez dakizunontzat arpidetu kanalera. Aitan, Paula, baina zetan zazezuek hemen. Ainhoa, pentsatu dugu bideo musikal bat egin zenezakela. Animatzen? Baina ni gaur crossfita praktikatzea torri banaz. Mesedez, animatu. Ni dantzan. Primeran egingo dugu. Bai. Venga, ba, ia zer. Azteko bideo musikal bat egiteko gauzazko ditugu kontuan. Bai. Adibidez, abestiaren aukeraketa. Guk aukeratu duen abestia da Aldapan gora, dagoen pixka eta abestuko dizugu. Badilla! Aldapan gora, pausorik pauso aldapan bera, auzorik auzo, gaztaino ondo tapago, eskultura arraro, kaleak edo mendiak zen galtzen gaitu gehiago. Gero ere abestiaren zatia. Normalean hori da. Normalean. Guk hartzen ditugu 15 segundu abesti bakoitzetik, eta, basaiatzen gara alik eta originalena egiten bideoa. Garrantzitsua iruditzen zaigu letra ondo analizatzea. Zenbatean, beti euskaraz ez dugiterik no inglesez, frantsesez ere, gazteleraz. Modan jartzen dena. Batzutan arabea da. Horregatik beti saiatzen gara letra ulertzen, letraren akordeko gesto batzuk iteko. Hori da. Saiatzen bagea arropa gero baita, adibidez, bideo baten arropa bat eraman, urrengo bideoan beste bat, eta denetan koloretsua eta hola, jendeari gehiago ditzen dira atentzioa. Orduan, horregatik eramaten dugu beti arropa koloretsua, eta baita gure estiloa dalako. Gu beti, ez dakit, koloretsua gustatzen zaigu juta horregatik. Tani, etorri nazela, holan, baltiz jantzitzen, lapurre moten dutela, eta ikusten dutxua zeurak superfashion, kolorin kolorau jantzitxe. Neupen nahi dut, kustan lukak ibiltzen dabe, eta ere ikusi atoran bidutan pelukak eta ibiltzen dabela. Pelukak batzutan baita. Bai, erabili izan ditugu eta egia esan oso gogoa. Oso divertigarria da pelukak eramatea. Zure luka aldatzen da. Bai. Eta ematen doi gehiago. Normalean asko entzaiatzen dugu, batzutan lehenengoan ateratzen zaigu, baina oso gutxitan. Eta batzutan 30 aldiz erbidatu gara. Ez ateratzen zen edo perfecto ateratzen. Eta 30 eta baindik ez gustatzen. Eta gara bueno, ja, bat emate gongo. Hoi da. Baina bai, askotan ez ikusten, baina atzetik esfortzu asko da eta konstantzia asko eta... Ni ez dutute, ni ritmo ezin zaiote bedinaz. Eura bixak batea duz, bardinak diz, eta batea duz, eta kartulirana, pasote, gelditzuna aluzinota. Eta zeran, eneban pilaten, baina piladoten izan. Bai, kartelak, beti kartelak idazten ditugunen. Aldrebesi idazten dugu, zeba, guk grabatzen dugu kamarakin, eta jartzen dugu kamara frontala. Eta kamara frontala karte ditu hitzak aldrebes, Eta dena. Horregatik, aldrebes, normal ikusteko. Baina grabatzeko orduan, aizeri gabe hobeto, hori gaur ikasi dut. Claro, niri esan duzte, bideo musikala grabatzeko, dantzan imaginatu dut, baina nik hasieran pentsatzen eban, piskat txer estiloan, aiziak emoten dutzua, eta zu piskat horrela, ez eta esan dantza. Eta gero esan duzte, abestu be bai, nik. Ainhoa, iritsi da bideo grabatzeko momentua, prest? Venga, prest! Venga, ba! Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo, gaztaino ondo tapago, eskultura arraro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Bizkarringu badakatela gorputzin. Igual neupe YouTubeko kanalainek, Ainhoa, oso ondo! Motivazioa hondia zinta, hori da, eta gaina oso mantzen, no? Bai, ni, oso ondo indoegia esan, harritu dena. Gaina, gurtatzen zemendan ez da Irukia. Noiz atzerako beste bideo baten gurekin. Animatzen bada.
Eta bueno, hau izan da gure gaurko erronka, eta espero dugu zuen gustokoa izatea. Arpietu Euskal Kirolari kanalera. Eta jarrai gaitzuzue sare sozial guztietan. Eta gogoratu, YouTubeen Euskararen partida 22 iritsi arte.